hizlariei. Miren hasiko da bere hitzartzearekin, aipatu bezala 20 minutuko hitzartzea egingo du hizlari bakoitzak, eta gero galdera batzuen bueltan solastuko gara. Beraz, Miren nahi duzunean. Ados. Egunon, eta mila esker gonbidapenagatik, eta ea nola dan kontua. Lehenik eta behin, goizeko hitzartzea eta gero, saiatuko naiz, eskerrik asko, saiatuko naiz lotura batzuk egiten, eta lehenengo sarrera honetan pixka bat intersekzionalitatea bera gixago kokatzen, ekarriko ditut baita ere, hizkuntza ideologien kontzeptua ekarriko dut baita ere, uste dudalako importantea dela hemen hori mobilizatzea, eta behar bada hor, nire hitzartzearen bukaeran, utziko dut hor bidetxo bat edo, feminismotik ere begiratzeko euskalgintzari. Orduan, lehenik eta behin galdetzen nion nire buruari, ea euskalgintzan ikuspegi intersekzional hau badagon, ez dagon, noraino, eta iruditzen zait gure buruari autokritika eginez nahiko gutxi aipatzen dela, aipatzen denean hitza bera aipatzen dela, baina askotan diskurtsoetan ez dokogula integratuta ikuspegi hori, eta praktiketan ere ez. Baliteke praktika hon asko egotea, ziur aski egongo dira, bai militantzia feministan, bai euskalgintzan, bai eskoletan, bai hainbat lekutan, baina ez da orokorra, eta ez dago ez da ere hori partekatzeko espazio asko. Orduan uste dut, euskalgintzan eta hizkuntza biziberritzaren diskurtsoan oso gutxitan integratzen dela generoa, arraza, klasea, kapazitismoa bestelako kontzeptu batzuk, eta baita ere esango nuke, kostatzen zaigula borroka espezifiko batzuetan, alegia hizkuntzaren borroka ez diren beste borroketan, hizkuntza ardatza nola kokatu ere askotan gatazkatsua egiten zaigula. Nahiz eta adibidez Euskal Herrian feminismoa nagusiki transfeminismoa bintzat euskaraz egiten den zerbait izan, ez? Zentzu batean, ikusiko dugu hori ere. Kontua ez dela nahikoa euskalgintzan bestelako, ez, botere ardatzoiek osagarri gisa gehitzea, hori ez delako intersekzionalitatea ez da nahikoa karikaturizatuta ez, kontu ez dela erabilera edo ezagutza datuak generoaren arabera segregatzea, edo klasearen arabera, edo ikustea pertsona migratuen seme-alaben ehuneko zenbat matrikulatzen den zer eredutan. Hori ere beharrezkoa da noski, baina ez da nahikoa. Interesatzen zaiguna da begiratzean nola jartzen duen auzitan antiarrazismoaren ikuspegiak bezala, feminismoaren ikuspegiak euskalgintza bera. Gure diskurtsoak eta gure praktikak nola jartzen dituen zalantzan, nondik jartzen dituen kolokan. Eta esango nuke ez dela gainera ikuspegi edo borondate humanista batetik, pertsona onak garelako edo mundu hobe bat nahi dugulako bakarrik, ze hori ere bai, baina hizkuntza bat biziberritu nahi baldin badugu, eta gure kasuan euskarak nahi baldin badugu bizirautea, hizkuntza praktikak ulertu egin beharko ditugu, gaur egungo hizkuntza praktikak. Eta hizkuntza praktikak ez dira huts-hutsean ematen. Hizkuntza praktikak ematen dira genero, arraza, klase, desberdinetako pertsonen artean, edo ez dira ematen, hori ere gertatzen delako. Eta ez dira modu isolatuan eraikitzen gure identitateak, ez genero identitatea, ez klase identitatea, ez hizkuntza identitatea, ez bestelako identitate metatu batzuk, ez da? Eta hori ikerketek bai erakusten dute, adibidez, Jaime Altunaren tesian argi ikusten zen, nola gaztetxoen artean mutilentzat gaztelania den maskulinitatea adierazteko eta gorpuzteko tresna bat, baina algortan bertan hemen Erromon taberna batera sartu eta zerbitzaria arrazializatua dela ikusten dugunean, gaztelania zeite hori, jakinda ze euskaltzalea garen hemen denok, ez da ulertzen arrazismo praktika batetik edo estruktural batetik ez baldin bada. Eta aldi berean Bilboko auzo pobrenetako eskailerako bilerak ez dira egingo euskaraz, baina enpresa handietako akzionisten bilerak ere ez, eta hori ere batera gertatzen den zerbait da ez, edo Aroztegiko proiektuak baztango arnasgunetasuna zalantzan jartzen du hain zuzen ere aberatsentzako proiektu bat sortu delako bertan ez. Eta hori eraman dezakegu baita ere modu zabalago batean mundu mailara fan honek ez bere esaldi famatuetako bat da, Frantzian esaten dela ondo hitz egiteari deitzen zaiola Parler comme un livre edo liburu batek bezala hitz egitea, eta Martinikan aldiz Parler comme un blanc eta zuri batek bezala hitz egitea. Orduan, ez da borondate txuki jokatzen dugulako interesatzen zegoela intersekzionalitatea, baizik eta
ez baldin badugu hori kontutan hartzen, honintzak esaten zuen bezala, ez diogulako errealitateari bere konplexutasunean helduko. Ze gu sozializatzen gara hori, kasuan emakume bezala, zuri bezala, eta hori hizkuntzaren bidez ere egiten da, eta hizkuntzan ere sozializatzen gara, eta sozializatzen gara genero batetik, klase batetik, dena delako batetik. Eta Euskal Herrira etorri berria den familia bateko aurra lehen guraso bilerara doanean, eta ez dutenean irakasleak eta familiak elkar ulertzen, hor gertatzen den bakarra ez da hizkuntza. Hor, gehiago dago, ez? Orduan, eta baina hasiko naiz ja pixkat autokritika egiten, ikuspegi intersekzionala aplikatzen dugun edo ez dugun ikusteko, nik uste dut badauela elementu batzuk kontutan hartu beharrekoak, eta bat da, ikuspegi intersekzionalak ardatz desberdinak hartu behar dituela kontuan, eta ez bakarra, alegia ez bakarrik hizkuntza zapalkuntza, ados. Ardatz horien baitako botere harremanak kontutan hartu behar dituela, eta botere harreman horiek nola gurutzatzen diren begiratu behar duela, izan gorputz batean, egoera batean, edo diskurtso batean, ez? Beraz, botere harremanak aintzat hartzen ez dituen euskalgintzako diskurtso bat edo konplexutasunari ihes egiten dion diskurtso bat ez dut uste denik estrategikoa. Eta beraz, euskara zapaldua versus gaztelania frantsesa zapaltzailea dikotomiara mugatuko den edozein diskurtso iruditzen zait ez zaigula interesatzen zentzu horretan. Ze, intersekzionalitatearen ikuspegitik egoera desberdinetan euskara erabiltzea izan liteke zuritasuna eta klasea adierazteko modu bat, testuinguru horretan guk nahi ala nahi ez. Horren alde egon, ala ez egon, nahiz eta horrek ez duen esan nahi ere kontrakoa euskara zapaltzaina denik oinarrian, zuria garelako hitz egiten dugun gehienak adibidez, ez? Orduan, horienak komplejizatzeko eta hori buruz hitz egin ahal izateko uste dut intersekzionalitatea badela tresna bat. Eta hor sartzen dira hizkuntza ideologiak. Ze badakigu generoa konstrukto sozial bat dela, arraza ere konstrukto sozial bat dela, baina hizkuntza bera ere, bai, hizkuntza bat zer den edo zer ez den, euskara, ez dakit nola esan, Lea Artibaiko euskara eta Zuberoako Petxarrekoa hizkuntza bera izatea erabaki politiko baten ondorio da, eta ez da linguistikoa soilik, gallegoa eta portugesa bi hizkuntza izatea erabaki politiko bat den bezala, eta hortik egiten ditugu gure irakurketak, eta are gehiago hortik gure hizkuntza ideologietatik egiten ditugu balorazioak ere, ez? Zer hizkuntza bat polita den, edo sexia den, edo ederra den, edo gogorra den, edo naturala den, edo artifiziala den. Eta hortik egingo nuke esperimentu bat, uzten badiazue, mentalista bihurtuko naiz momentu batean. Nahiko nuke zuek pentsatzea, zuen buruan, egitea eszenario bat, irudi bat, zer litzateken zuen ustez, gaztelaniazko edo frantsesezko hiztun ideal bat. Nahiko nuke margotzea, pertsona bat, hiztun ideala. Baukazue. Orain nahiko nuke pentsatzea, zein den zuentzat euskarazko hiztun ideala, egin irudi bat. Pertsona horren irudia, bere background eta guzti. Bueno, aipatzen zenuen hildotik, Katrin Goulardek egindako ikerketa, luze eta zera sakon batean, esaten du Europako hizkuntzak balioesteko bi konplexu ideologiko nagusi daudela, ez? Bata autentikotasunarena eta bestea anonimotasunarena. Kasualitatez edo kausalitatez, hizkuntza nagusiak anonimotasunetik balioetsiak dira, neutroki, ez? Beraien funtzionaltasunetik, beraien balio pragmatikotik, ez? Lehen aldarrikatzen zenuten balio pragmatikotik, normalean hiztun ideal horrek hizkuntza horretan estandarra hitz egiten du, ez dut uste Albaceteko baserritar bat irudikatu duzuenik, ez dakit behar bada bai, baina segurasko estandarrean hitz egiten du, izan daiteke eleanitza, izan daiteke ikasia, izan liteke klase altukoa. Autentikotasunaren ikuspegitik, harinez karikaturizatzen, baina, uste dut, baliagarri izan litekena. Hizkuntza azpiratuak balioesten dira, ez? Kontua zer da, nazioen sorkuntza garaian, 19. mendean, esaten dutenean, ez dakit, ez? Italian, Florentziako dialektoa edo hizkuntza izango dela italianoa eta batasun nazionala hizkuntza horretan egingo dela, justifikatzen dutenean hori zergatik denala ez dute esaten, gurea delako botere ekonomiko eta politiko gehiena daukagun hon hizkuntza delako, eta orduan zue guztiek hitz egingo duzue gure berdina. Bere funtzionaltasun azpimarratuko da, edo zientzietarako eta arterako balio duela dagoeneko,
Eta berdina gertatuko da, estatu-nazio askotan. Eta azpiratuak diren hizkuntzen kasuan, ez diote arrazionaltasunari eta funtzionaltasunari helduko haien hizkuntzen aldeko aldarriak egiteko, aldiz, helduko diote erromantikotasunari, garaiko bi ideologia nagusiak ez, erromantikotasunari eta esango dute hori dela bertakoa, primitiboa, esentziala, pintoreskoa, berezia, ez? Eta hortik eraikiko da gure hiztun autentikoaren ideia hori. Eta oraindik ere, euskaraz balioetsiko dugu dialektoan hitz egiten duena, albalimada bere herrikoa, albalimada gainera deitzen diona, bere herriko hizkeran deitzen diona, bertako landarei eta dena delakoei. Eta balimada ez ikasi hobeto, eta balimada elebakarra hobeto, eta ez balimadak idazten hobeto, ze ez da kutsatua izango, ez? Pixka bat, ez dakit bat egiten duen zuen hiztun honaren irudiarekin, behar bada Andoni Aizpuru zuen zenukaten eta ez dut asmatu. Baina, badagolako kutsu bat, ez, ideologia honetan pentsatzera garamatzenak, eta euskararen biziberritzearen diskurtsoetan ere, hasi, Fishman hartu genuen ez, eta Txepetx eta hor badago alako kutsu bat, ez diot kritika mendik nik Txepetx eta Fishmani, baina bai, diskurtso horietan badagoela alako hiztun osoaz gain, berezko hiztunaren, eta ez, gune simboliko potente horretan legokeen hiztun horren idealizazio bat badaukagu gure diskurtsoetan. Eta gaur egungo hainbat tesi soziolinguistiko ere, ikuspegi horretatik ez dute diren egiten, gaur egungo hainbat berriako zuta bere bai, gure amonen transmisioa gorazarre egiten diotenak, zenoski hiztun autentiko hori, hiztun ideal hori etxean ikasitakoa da. Eta badirudi baitere dela gure euskal hiztun ideal hori badela gure euskal arbasoen oinordekoa, ez? Badago olako idea bat, frantsesek ustezko galiarretan jartzen duten bezala beraien jatorria, bauk ere badago olako euskalduntasun mistiko, mitiko bat, eta esentzia hori bat ez da erreala eta bi ez da desiragarria. Eta hemen Iñaki zure baimenarekin, Iñaki Martinez de Luna ikusi dut, eta esan diot, eguzki hartuta eta ondo ikusten nuela, eta esan dit, baratza eta jene arabiarrak. Orduan, Iñakiren euskalduntasuna purua ez baldin bada, gu guztiona ere ez, zorionez, eta gainera ez da, hori ez da erreala eta ez da desiragarria. Ze euskal hiztuna eta gu esaten dugun horretan, ez, euskalgintzaren biziberritzearen diskurtsoetan ari naiz, ez benetan behar bada nahi dugun hortaz edo benetan sinisten dugun hortaz, baina diskurtsoetan airean geratzen den hortan, nor gara gu, norena da hizkuntza, nor nahi dugu erakarri, nor zeintzuk dira datozen berriak, eta nor uzten dugu kanpo. Ze kasu hontan, dimentsio simboliko honetan, kanpo gelditzen dira hiztun berriak, kanpo gelditzen dira pertsona migranteak, baina kanpo gelditzen dira beste hainbat eta hainbat pertsona, ze bat, arrazializatu guztiak ez dira migratuak, hiztun, jatorrizko hiztun edo berezko edo etxean ikasi duten guztiek ez dute dialektoan hitz egiten, dialektoan hitz egiten duten guztiek ez dute etxean ikasi, etxean ikusi duten guztiek ez daukate 50 urterekin hizkuntza maila ona, denetik gertatzen da, ez? Orduan hor, konplexutasun horrekin zer egin. Ze gaur egungo gazteen erdiak ez baldin badu etxean ikasi euskara, zergatik eren egun ni musike barri nengoen plazatik, eskoletatik plazara bertso ekimen batean eta hemengo 6 algortako, getxoko barkatu, 6 eskolak haien gela bakoitzeko bertsoak kantatzen zituzten eta gai desberdinen inguruan eta batzuk, uste dut San Nikolasekoak zirela, euskarari buruzko bertso batzuk egin zituzten eta haien lehenengo bertsoan zen euskara gurasoengandik jasoa, eta esatzen nuenik, 300 ume aurrean eta horietako zenbatek jasoko zuten gurasoengandik, kantuan ari ziren horietako zenbatek jasoko zuten gurasoengandik, eta zergatik da okurritzen zaigun lehenengo gauza, eta zergatik da estrategikoa ote da. Eta ze eragin du honek kasu hori bizi ez dutenengan, ze mezu ari gara edatzen. Ze, klaro, esaten dugu euskaraz etxean jaso ez duten horiek, baina eske horiek ez dira, eta ari gara esaten, identitate berriak, identitate berri horiek ez dira berriak. Beti egon da hemen, euskara etxean jaso ez duen jendea. Identitate metatuak ere esaten dugu, eta identitate metatuak, ni lasarte hori arra bezain endaiarra naiz gutxienez, eta hori beti existitu den gauza bat da. Eta esaten dugunean identitate metatuak zerrari gara problematizatzen, ze orain arte gizon zuri heterosexual euskalduna izatea etzen identitate metatu bat, identitate bat zen. Besteo gara metatuak, ez? Orduan, uste dut hori ere pentsatzeko aukera ematen digula
feminismoan eta transfeminismoan pentsatu diren hainbat gauzak, eta beste hainbat mugimendutan, ze kuestionarazten diguna da, euskalduntasunaren irudi hortan, edo hiztunaren irudi hortan, zein den hegemonia. Ze ez da neutroa. Ez da neutroa izan, ez da neutroa, historian zehar aldatu da, aldatzen ari da, baina, bueno, kasualitatez edo kausalitatez, badaude identitate metatu batzuk bateragarriagoak direnak euskal identitatearekin, eta beste identitate metatu batzuk gatazkan sartzen direnak euskal identitatearekin, eta hori ideologikoa da. Unibertsitatean, beste datu bat, unibertsitatean egindako esperimentu batean, lehen hezkuntzako irakasle izango diren ikasleekin, egin dizuedan mentalista esperimentua, baina haiek marraztu egin zuten. Eta emaitzek erakusten dutena, desolagarria da, ze txirrita esan duzu, baina guk olentzeroak ditu diogun kategoria da, nagusiki ateratzen dena, beste gizona delako, txapela dela malako, belar meta daukalako ondoan, edo traktorea, edo txakurra, edo beia, edo baserria, edo dena batera, ikusi dugu bat harria jasotzen eta aizkorarekin batera, eta galdetzen diegunean ezaugarritzeko hiztuna eta bakoitzak bi postit aukeratuta gehien ateratzen direnak dira, ama hizkuntza duela, eta hala idazten dute, dialektoan hitz egiten duela, ika hitz egiten duela, eta ele bakarra dela. Alegia, beraiek ez diren zerbait irudikatzen dute hiztun ideal gisa. Eta uste dut hori ere problematikoa dela, eta gainera ez dela estrategikoa, eta gainera nola heldu gara honaino, eta noiz hasi behar dugu hau deseraikitzen. Eta ateratzen diren emakumeak noski andereñoak dira. Bai, hori ere, ikusten zuen nola gure euskalgintzari buruzko diskurtsoek permeatzen duten iruditerian, eta uste dugu gaur egungo gazteek deserekita dukatela generoa eta txirrita, baina ateratzen dira bai generoa eta bai txirrita. Eta horren inguruan esan dut ama hizkuntza esaten dutela, eta hemen feminismotik ere aldarritxo bat 2026an dagoeneko ama hizkuntza erabiltzea behar bada, ez bali bada modu ironiko batean, behar bada ez da estrategiko ez da ere, zehazteko ama hizkuntza ze ama, batzuk bi ama dauzkate orduan zeinena da, batzuk ez daukate amarik orduan zer, batzuk ama daukate eta ezaki euskaraz, eta haien ama hizkuntza euskara da. Gaur egun gainera ikusten dugu gazteengan ama hizkuntza erabiltzen dutela modu, ez da nola esan, galdetzen diozu zergatik bizi berritu behar dugun euskara, eta erantzuten dute gure ama hizkuntza delako, baina ama lurrari deitzen zaion bezala ama hizkuntza, eta ezakit ama lurra deitzeak gehiago erreziklatzera bideratzen dituen, eta ezakit ama hizkuntza euskarari deitzeak euskara beraienago sentitzea eragiten ote duen. Eta gainera berriz ere betikotzen da ama transmisore, amona zutun dani puina kontatzen, ama bularretik euskara pasatzen esne bidez, ama ikastoletako andereño, eta berriz aitak soziolinguistika ditu eta gramatika zuzentzaile. Orduan, iruditeria hori ere nik uste badela garaia eraldatzeko, eta minutu bat gelditzen zait, eta sartuko naiz, honintza, familia bidezko transmisioa bestalde gainera uste dut, eta intuizioa daukat, baina ikerketa batzuk ala erakusten dute dagoeneko sobredimentsionatuta dagoela, ze hizkuntza sozializazioa askoz konplexuagoa da, zure umeari etxean eskaini diozuna noski izango dela bizi osorako tresna bat, baina bere lagunartea ere bai, eta lagunartean gertatzen denari buruz ez dago ikerketarik. Eta hori ere uste dut feminismoak erakutsi digula laguntasunena zenbateraino den estrategikoa eta hizkuntzalaritzan edo soziolinguistikan adibidez ez asko ikertu eta gure ikasleekin gaixoak erabiltzen ditu edo zertarako egindako ikerketa batean haien hizkuntza erabiltzeko erraztasuna lotuago zegoen kuantitatiboki haien lagunarteko hizkuntza erabilerari eta ez hainbeste familiako jatorrizko hizkuntzari adibidez 20 urterekin. Orduan, baina ikerketa gehiago egin beharko lirateke horren inguruan. Eta bestetik, azkeneko aldarri bat, soziolinguistikan ere ikusi beharko genuke ze diskurtso hori jartzen diogun arreta eta zer ez, ze nire sentsazioa bada, soziolinguistikan bertan azkeneko urtetan egin diren hainbat tesi egin direla, izan emakumeek egin dituztenak, izan antropologia feministatik edo ikuspegi horretatik egin direnak, izan kualitatiboa direlako, behar bada etzaien hainbesteko oihartzun mediatikorik eman, baina hor daude Paula Casares, Jone Miren Hernandez, Estia Morortua, Ortega, Jone Gorigolzarri, Jaime Altuna, honintza Legorburu Laister, eta behar bada hor badaudela gauza asko ikasteko ez ditugunak gure diskurtsoetan hain azkar edo hain automatikoki inkorporatzen. Eta gure prospekzioak egiten jarraitzen dugula, familia nuklearren baitako transmisio zera batean oinarrituta, eta
eta espero dut familia nuklearraren etorkizuna ez dela izango euskararena bezain ona, beraz, hori ere pentsatu behar dugula. Ze Jaki Urlak erakutsi zigun, ikerketa soziolinguistikoek eta euskalgintzari buruz egiten ditugun diskurtso soziolinguistikoek eragiten dutela gizarteko diskurtsoetan eta praktiketan, eta uste dut orduan pentsatu beharko genukena zein den gure utopia. Zeri buruz nahi dugun abiatu, ez? Transfeminismoak genero gabeko gizarte utopiko bat eskaintzen digu, ez dakit nik, komunismoak klaserik gabeko gizarte bat, gu noragoaz. Eta horren arabera, gure diskurtsoak, ikerketak eta praktikak ere doitu beharko ditugula. Horraino nik. Eskerrik asko.